Kontexu. Hola! Hello! Kaixo, Zemu zaudete gaurkoan? Primeran. beti bestela. Beste aste arte bat, beste kapitulo bat. Ez zinio, Baina berdin jantzita. Hostia. Bueno, hori bakarrik ikusten dutenentzako. Zegoatzen dugu, Hori nobedade da. dakagula, entzun eta ikusi aldi guzue. Nahi durantzako. Hori da. Bueno, gaurkoen hitz egingo dugu, gaur egun oso pilpilean dagoen gai bat da, zera kantzelazioan kultura. Cancel culture. Inglesa denentzako. Bueno, supongo dena jakingo zeta zer den, baina da basikamente sare sozialetan kritikatzea pertsona bat. Bueno, sare sozialetan eta azkenan iritzi publiko pertsona baten aurka jotea. Bai. Normalizetan telebista o zineman o bueno, famatua den pertsona bat, influencera o edo zer gauza, eta esaten duen zerbaitengatik o egin duen zerbaitengatik arira, ba, iritzi publikoa bera aurka jarri. Eta batez ere jaso kriston jeita sare sozialetatikan. Bai. Badak erlazio pixkan den ustez ziberburiñakin zazkenean zu sare sozialetako kontsumitzaile eta erabiltzaile bezala aprobetxatzen duzula anonimotasuna Bai. norbaitekin sartzeko badakizula ez dela inoiz iritsiko zure gana. Hori da, betikoa. Bai. Eta da, ba, basikamente kritikatzea. Eta orduan, egon naiz bilatzen da, bidez, Julia Saranderoak ez da zein den. Ez. Zimas, influencer bat, bueno, eduki sortzen, eske, ez dakit influencer batzuan negatiboki hartzen delako, bueno, eduki sortzaile bat, eta berak definitu zituen edo aurkiztutuen como kantzelazio kasu gehienetan, bueno, ia denetan, jarraitzen dela prozesu identiko bat. Zara dela 7 paso errepikatzea beinta berriz. Lehenengoa da, pertsona horrek esan duna o egin duna epaitzen da, publikoki, ze asumitzen da egin duna ez dela morala, ez dela ona, eta orduan horren arabera gero komentarioi deskontekstualizatzen da, ze zu galdezu, bale, derrepente X pertsonak kantzelatu izan da. Zuk ez dakizu zen den pertsona hori, baina bai badakizu zein izan den komentario hori. Bai. Eta ja horrik sortzen du biderkatzea kritikak. Gero, hori eta gero, 3. paso bezala, azkenean deskontekstualizatzen denzun enean, aizare aurretik egin duen guztia borratzen. Eta bakarrik balio du komentario horrek egin duena. Osa, ez da pertsona baizik eta komentari hori. Bai. Eta azken deshumanizatzen dezula pertsona hori, eta azkeneko pasoa bezala izango itzateke bere inguruko jendea, bere lagunak, ere sartzen dira bonborreetan. Ez hainbeste, baina ja nola eraman den edo ez dakit argazketan ikusi den pertsona honekin, eta nahiz izan argazkia duela 3 urtekoa, pues bai seguro dela geiztoa bai. Bai. Eta hoi da. Nik uste dut, osea, jende asko kantzelatzen dela baina, entxe ez dula ezertarako hori ez da gero, 2 astetara en plan dena normal dago. Osea, ez dugu horatzen dena, pues, ba, osea, ez duen kantzelatzen baina, normal jarraitzen du. Osea, esan edo. Ez hori da gaur egungo gizartean isla bat bezala, osea, ja berri bat, gaur berria dena hemendikan biegun da, ja ez da berria. Hori da, egongo da beste Ja, gauza bat, bai. igual beste kantzelazinho bat. Claro. Ingo dela, en plan, ostopatu bestea, eta bestea, en plan, vale, Ja, hori egia da. tximaz. Bueno, ez dut esan, baina, esango dut, hau hasi zela, cancel kultura hau definitu zela 2015ean, eta 18an, bueno, iturren arabera 18an jasi zen, como ja egonkortu zen eta ja sortu zen fenomeno bezala. Bai, eta en plan holan kantzelazio handiek edo holan, nik ekarriot Pelayosena. Izena zelan da? Pelayo Díaz. Bai, Vale. Bai, Pede karga. Pelayo da katatuatua. Jaztel, En el eta pecho. okerrena da, Sí. gizon askok, gehi askok, kopiatu egin dutela hori eta behaien iniziala ere, askok Buah. dakatela jarrita. Azlango Bular pare gainean, prepotentea. Baina nik uste, en plan, Pelayon kantzel bizitza hasi izan kuarentenan, erosi zauenean bere txakurre, ez? Bai. Igo zauela, ze igo zauen, en plan, erosi zauela txakurbet, MRW-tik, paketeria. Erosiztula, pues, mitik. en plan, Wallapop edo sin mil más. anuncios. Ez dakit. Es, pues, mítico servicio de paquetería. Honetako bat, MRW, pues, en plan, DHL. Bueno, hau vale. Correos. Correos. Pues correos etik eskatzen. Vale. En plan, beste batek bidali utzela. Hori.
Baina hori ez da legala, ez? Ez, porque se joan txakur gaixo entre paquetes de Amazon. Egitan, Hori zigo... Hori ez, baina se joan kamioi baten sartuta. Etzien inork salduen planetzen nire txakurra zuretzako, no? Bai, ez? Bai, Bueno, enpresa bat, osea... hori enpresa batek. Vale, Zutiko zu txakur bet, erostetzu aingeru, eta zu bidalteo txezu pakete bat. Gainera estan en plan luxury, papi, holako ez Bai. Bai, hori 2000 euro edo ez dakizen be ordaindu zaben. Bueno, gero... Bueno, ez dakin antzako gaber esan zen den Pelayo, porque igual badago jende ez dakin zen den Pelayo Díaz, zelan ez tozu jakin gure. Bueno, intxe da Masterchefen. Bueno, bastante ez torte dunez, balmazu ezagutzen Pelayo. Bai. Hori da, Bai. osea, sorionak. Ez da batara liburu bet be bai. Bai, nola aztan? Ai, Topa. Pelayo. Bueno, ointxe sartu da Masterchef Celebrityn. Eta indau, en plan, lip combo, Hiba Abukegaz. Iba Abuk. Eta dire bi personaje, osea, dire lo peor. Indomable, deitzen da liburua. A ver, uste dut. Ez da umean txako... Ah. Pelayo indomable, efectivamente, hori da. Amazonen dakazue, nahi behazue. Hori. Ez erosi mesedez. Guk zozkatatuko dugu. Bai. Bueno, Masterchefen, dabil lietan, pues lo más liable. Enabil ikusten, enabil jarraituten Masterchef, bezi zebez, baina TikToken agartan jata zen bideoan gaitik. Ez que hori da esan leno, osea, deskontestualitzen da pila bat, que no justifiko, baina Hori. ez da ez jarraitu tema, gauza hori entatuko zea. Bai, Marina Yers, bebai dau, eta beti deko diskurtso bardine. Rivers, Marina Yers. Yes. Bueno, Que empates, kantzak egon dagoen. korala irakurtzen edo. Egia da. Rivers. Vale, Riverseteko, en plan, diskurtso bat dala, bera dala influencerra, baina bebai da bilataten bi karrera. Bai. Eta orduen Pelayok beti esaten da, en plan, beti dala diskurtso bardine, no sé qué, no sé cuántos, eta beti dauz trifulkan sartute. Eta hori, sin más. Eta, bueno, kantxera zinioa Pelayona hasi zen kanbiametik. Porque hortxe bai, liau zauzena. Osa... Ez que programa horretzako garen kapitulo oso bat. Aurreko azteko krimen horietako bat, kanbiamen egitez zituzten outfitak eta ez ere Pelayok horregatik antzelatu beharko zitzaion. Bai. Horra izan bere kantxela zinio era, eta pues hor jarraitzen dau. Nola izan zen aurreko urtean, tipa batek komentatu zion outfit baten Pelayori gauza bat, bas etxo un kuadro. Eta zuk esan zinunez, neskari saiatu zabela en plan lanetik botatea. Hori, eta Pelayok en plan aterazion kaptura bat komentario horri edo erantzun horri. Bai. Eta esan zuen, esta chica es CM del Bershka. Eta esan zuen, nola egon zaitezke lanean kara al publiko eta ez ulertu moda olako zer. Bueno, eta etiketatu zuen tipa Luka gaixoa. zante arriblea, Oso itxusiazta. Zan olan Nola da biker. kantzontxillo bat. En plan, ziklistan moduen hor txedana marketan. Holan. Eta poltxo bat. Eta gabardina bategaz, amerikana bategaz, ez dakizize. Hainbat, ikusi zue txakurren bideoa boltzan. Zelotxa. Bia nahi tizkeretela txakurra gustatzen, baina ematei pena bat txakurra horre. Ai, ama, baino, da. Jarriko dugu klipa, porque da, Bai. que pobre, que socorre eskatzen dugu guztia. Buah. Eske, sokorro zagon eskatzen lehenengo egunetik. Osea, irekizuten kaiola, eta ikusiztun Pelayo ez dela bere jabeat esan zuen. Eske ez zen nahi. Baina iruditzen zait, osea, lehen hitzaiten genuna, Pelayo idela, eski ez da jende idela kantzelatzen Pelayo, eski matu bea bere buru idela kantzelatzen, porque nik ez zait sartzen buruan, nola pertsonan de komentarioik egin minenago pentsatzen duen, esan den kode, porque ideia hona da. Nola da zu pentsatu esatea? Ja. Es que a mí el discurso de las generaciones ya es un poco monotema. Nik uste ja dela bai. Eta alokairuena edo, zer zautzen. Baina nik uste ja dela bai pixkat nahi egiten dula. Ez da bere marka pertsonala bezala. Hori da, osea, ja ez da jenteak kritiketa utxela, eski se lo busca. Osea, egiten dau, jenteak berba egiteko eta badaki, bueno, ez dakitak egin dau, egiten daula txartu edo, Ezin zaizenan tonto badaki. Bai, da azten laurten gutxi, oso tristea zure irudia hortan oinarritzea. Bai. Osea... Comes lo que siembras. Bai. Sin más, hori izan da. Nik ekarri eta bidez Ines Hernan dela beste eduki sortzaile bat, eta bueno, aurkezlea eta abokatu ezagin, zuzen bidez ikasi zunta. Bai, abokatua da. Bada. Doktoretza eta deko. Bueno, bai, badak karrera, bai.
eta zegoen aurkezten duela pare bat urte Goya, sariak, esango nuke, eta justu pasatzen Pedro Sánchez presidentea. Eta esan zion zerbait, ikoniko lago zerbait. Porque, a ver, ez da gindantzan da oso ezkertiarra, beti bere diskursoa oinarritu da asko, eskubideen alde eta hola, eta bastante oinarritzen da berriak ematen ze pasa dena azkeneko astetan, eta hola, eta oso ezkertiarra dela. Eta orduan, komentario hori esan da geho, ireizitzaion kristona, eta bota eso zela, en plan, korroskadak. Eta azkenean bota zioten erotu betikan. Hepatitasen lakaio jarri zioten. Bai, eta gero adibidez, izan du beste polemika bat azkeneko astetan Masterchef parte hartzulako peleekin batea, eta aurkeztu zenean edo, lehenengo astetan egukizun polemika Cristina Cifuentesekin, PP-koa delako bea, eta oso ondo eramaten dielako. Tordu jendak ez dut nola hostia altzea eraman ondo honekin, eske eza una txaketera, no sé qué. Hori gogoratute oste, en plan, soy una pringada eta... Eta Esperanza. Esperanza Aguirre. Bai. Baina, iguala. Nire ikuspuntetik uste, bai Inesek, soy una pringada, kiteutela bromatikan, berekin nahi sartzen. Lehenik eta bain oinarrian badago, en plan, konbibentzi bat jazta, ondela manbarga programa honetan, ez egute kontratatu bestatze bezala show baiteko. Enez hasiko zurekin sartzen, eta puntu bat artean ikusten koina dela iteutena, gerturatzea bere ingana. Baina nik uste eta ez soy una pringada nahi evidenteagoa dela. Berataz barriten da. Hori, zen gehiago komentar, bai. Ez dakit, Inesen ez da inbeste ikusten ez. Baina nien jarritzen pentsatzen koina dela. Ja, izan daiteke. Koina eta konbibentzia. Bueno, de igual eraten daire ondo. Ja, igual bai. Ez. Izan daiteke. Baina, ez dakit. Nik ekarritu bai beste influ batena da un remember, dala Dulce Trip. Wow. Dulceidak egintzuna 2018an. Juntzala Ego Afrikara Alba Paul Ferrerekin. Ferrere da. Bai. Bueno, eta zan un viaje den sueño, ez? Zan safari asko gozaltzen zuten hola animalien artean. Jirafen artean bazen hotel bat jirafa sartzen ziren bibliotekan. Eta, mucho outfit de color tierra eta hola, dena zan, show. Eta orduan berak igoztun desertu baten, bainatzen, zegonean herrialde hortan sekia. Eta orduan hori zitzaion, toki guztitatik. Bai, zuk esateztun bezala pixkat lorren gutxi. Hori da. Ez da oso. En plan, aldo zuin, baina ez zigon. Ez que ez zigo. Bakizu ze pasauko dan. Ez que hori. Eta gero bai, ze? Ez, bidei hartan izan raiban betaurrekoena. Ez que hori da, gauza beak ebaiztez, zekala, marka bat betaurrekoena, eta hasi zan, raiban zan. Bai, beti dia raiban. Baina esan bere marka... Bere marka zan, bai? Bai. Nola zen? Tontzei da xo, polako zerbait. Izan daiteke. Bueno, ez importa. Total, juntzala ume beltzai oparitzen betaurrekoak, bere markakoak, eta egotu zituen historiak promozionatzen ume beltzak erabiliz. Es que nahi parten por donde cogerlo. Nola da fenomen, nola izan da, heroi txurilla, nola da? Salvadora Blanca. Hori. Pues hori heroi txurilla. Ja, heroi txurilla. Hori. Totalmente, eske hori da eredua. Historioan dala heroia. Jutea Afrikara pentsatzen zera la Robin Hood, ezait. Eta, oindala gitxi, pasabiako barriro katzera zinua, bere umea jaio dela, eta ospitaleko oian agertazan esku baten umea, eta bestean kasatarra deiaseko fueta. Eta, karo, txarrena esan berak igo zauela. Txarrena da, kasatarra deiasak resubidu zauela, esaten enhorabuena, edo en plan... Hori. Eta, jainta kritika ontzen, hasi zala iten ja, jaio barri batekin, publizitatea. Eta gero urte esan bera esaten, ez, inoz ez dauela ingo, bere umiagaz publizitatea. Abertzen batero. Hori. Gero hasiko da Dodot, Nenuko, eta... Eta Krayon. Bai. Eta dena. Egitan, etzen publizitatea. Nik uste ez. Nik uste ez. Nik uste ez. Pura kasualidad, erosizula. Hori, baina... Zuma kasura almena kasatarra dies. Baina egia da, behat, balen bai joa, hainbeste urte markekin kolaborazioak egiten. Ikustezan perfectamente kasatarra dies jartzezula. Bai, hori txapitean eta... Orduan ez dakit, etzun kontu handi haukin horrekin. Alzauen kendu paketa eta bakarrik erakutsi fueta. Ez que... Pero bueno.
Ja, ez Hashtag dakit. up. Bai, Bai. baina bueno. Eta Badago gero... beste bat, Mm. Euskal Herriera gerturatuz A ber, oso fuerte izan dela Gatibuko abesaliana. azkenean. Baina, ez da en plan... ezaguna denatik, en plan... Osea, ez da en plan... Polemikoa. Bai, Bai, da, bueno, bera da ja kantzelazio Berez- bat, osea, Bai. en plan, Bai. bera. enziko mota logoen izan da, baina kontu da, Gatibuko abeslaria betian ikan eukidula itxura bat, gutxinez gure artean eta gazten artean, de kuñago, gula esango dugu, Joder. no? Aiama lehengo... Piskatola. Bai. Esan. Ez lehengo egunean ikusi ginule hori Twitter. Bere laguna urten zanean a bailar un poco. Bajatu zauzela frakak. Kontzertuan, non zan? Esan antxoki edo ez? Ez, Non zan? Gasteizen nola izango. Gasteizen? Bueno, Ez dakien fuerte. Kontua da, bale, beti ukidula polemikarako bastante hola. Bai. Kasu esanguratxun esango dugu, bilutxik jarri zela, Bai. estenatoki baten gainean, jurenek esan duen bintxertan. Juten Socorro. zerako sustantziaz, bat baino gehiotan, goraino. Bai. esango neuke. Bai. Okerrena. Eta kontua dagoan ja, Gatibuk utzi ingo du, urrengo urtean, eta orduan ata zen entrevista bat. Entrevista horren titularra zen ez da inoiz egon, nik ez dut inoiz ezagutu desberdintasunik musikaren industrian. Erreferentzia ginez generoan ikuspuntutik. Eta, izan da fuerte, porque eske gaina justo urrengo titularra, urrengo entrevista zen Olatz Salvadorren entrevista bat, eta titularra zen oraindikan emakume maketatzaile falta dira, oraindikan ez dago Bai. presentziarik Bai. industriaren atzeko aldean, porque igual ja besaria badaude, baina horrek ez du esan nahi ondo dago nik ointzi bertan, porque igual falta dira ekoizla, produztaia eta gize. Eta orduan horrekin ere zaio Kriston Octavi, eta hemendikan esango dugu, zela garaia. Menos mal. Baina egia da, nahiz duela pixka como salirse Protagonismo. de rositas, ez? Bai. Deitu zion, kazetariari esanez gezurra esan zuela, no seke, eta kazetariak esan zion. Gustabat? Hori da grabauta dauela. Osea, Bai. bai. Eta orduan gero gintzen bideo maravilloso bat, Ixarako, bueno, ezakit Ixarako, baina gintzen bideo bat, zela basikamente zure lengusua bosturteko aseratzen dena eta eseketzizunan bat. Hori da. Osea, zitako, Efectivamente. osea, eskatan zaben parkamena, Bueno, pues en plan, barkatu. berak ez dauela holan pentsetan. Orduan zetako esaten dozu. Ja. Osea, pentsetan dozu holan esaten dozu, eta ganera eskatu parkamena, en plan, esanez, ez zure pentsetan holan. A ber, bakigu zelangoa zaren. Bai. Osea, ez eskatu parkamena. Osea, pentsetan badozu holan, o te callas, edo te jodes, eta kantxeloko etxue, osea... Nik uste temendikan okerrena dela, bi kontzertuak egingo dituztenak bete egingo dituztela. Azkenengo bi kontzertuak. Ez que hau pasada salera katea eta gero. Hori da. Eke ja se soli. Baina bigarren eskerrak. kontzerturako oraindik ez zauden bukatu. Zekit. Uste ez. Ja, beteko Bueno, esan dute. beharra dekot, ninoa da. Que calladita la tenía. Eskertuko dugu guztintzotasuna. Eskerrik asko Julene. Bueno, Ba, Jo, disfrutatu. Sin más. Ekarri albistak. A ber, nola den kontzertu hori. Hori Euskal da. kultura. Hori da. Mínimo, berriro biluzi jartzea, edo zeo zer, no? Hombre. Bueno, ya Un poco que de vas, show. no? Bai. Que vas. Hombre, edortze ardian raia basartzea, edo lango bat, no? Zerbait. Hori, Bai. Un poquito de show. hori da. Bai, hori nahi dugu. Nik nahi zuen galdetu abertzain kantzelatuko zenuten. Ez da Euskal Herrikoa, orokorrean. Jente asko. Bai. Ui. Zuk, Ez da, nik pentsau zu. Ana Rosa Quintana. Iruditzen zait. Una Ba- pesada. Baina hori zeba, en plan, bueltau da. Zeba enpiniotzi barriro. Ez egon da gaixorik edo lan. Minbizti aukiztan. Hori, eta oin barriro bueltau da, eta motzi, en plan, bere Hori da. programa normala, Osea, eh? gauza- Me quedo un salvabe. Bai, eske gauza da behaztela La Reina de las Mañanas. Ah, vale. Zekan beef Maria Teresa Camposekin. Pero gaixoak ez tirau la pata. Eta orduan gelditu da Ana Rosa Quintana eta orain atxaldetan daka. Tarde ar. Eta orduan, Con Ana Rosa. hori da. Eta kreston por culo ematen du, osea. Da como ya está. Boa, eski da tipa bat. Eski, ez dut, konsumitu baina, aurrekoan ikusi nun klip bat, Daniel Sanchon kasuan arira, eta zenean sententzia duela aste batzuk, esan zuen gauza bat, ez dut ikusi programa, baina entzunion justo, jarri nun momento de traten zuen, que lo sentimos mucho, todo el apoyo a Daniel Sánchez, no sé, de Sancho, no sé qué, toda como, a ver.
Nik ez egitzen kantzelatuko nuke, no, entxertan hola bote pronto ez dakit. Ja, alguionek ari preparute. Bai. Bueno, Nik uste dut, bueno, medianamente kantzelatu zan, baina horrein dekan 6 milioi jarretzea dazka, nahi da retxi. buah. Ai, Baina, hori kantzelatu baino gehiago, hori kartzela, ja, Bai, ja eskatzen dute mendikan. bai. Baina, klaro, oin indanez famatua, en plan, Latinoamerikan, Bai. eta hortik, Fasada da. ba, dakit, urten dala oin Mar Lucas. Mar Lucasena, egia da, Jerry Moana, fuerte. bai, bai, bai. Nazegarria da. Zaiko zain beste denuntzia eta inbeste gauze, baina, eske ezin da inen ezebez. Ja, Ez dut egiten ezebez. Fertia da. fin. A ber, onazto betan nire segiduretatik, baina, klaro, oza, ez baiataz guztetan ez dutxe segitan, así que, A ez ber. dakit hori Bai. kantzelao. Pablo Motos. Bo, Baina nik kontzatzen jak kantzelatu dagoela Bai. momentu batean. Nahin darretxe bezala. Bai, Ja kantzelatu dago, baina kontua Baina nik uste dela- imperio bat ina, ja. ez dela Bai. jongo. Hori, oza, nik uste dela bai kantzelatu dago, baina gure inguruan. Bai, Osa, gero ateatzea, nagusiak eta, bai. hori. Nik uste onura asko ideraiten la revuelta horrekin, Bai, Ez da konsumitzen la revuelta, baina esan ez dut, bai ja... nik bai. Oso ondo. Eta... Gatu guta la revuelta. Hashtag kanzelada. ez la revueltan dago. Behingoz data Bai. zaio kompetentzi bat. Eta behingoz Bai, nik uste dela gesten bere... Nola da, xare o... Oi, bai, sure. hori. Pero fuertea da. Poco se habla, aste honetan el hormigerora joala Belen Esteban, berez Antena 3en betada dagoela. Seba. Ze, a Telecinco egontzan saleno, orain dela pilo bat Belen Esteban egon izan zan Antena 3en. Baina gero pasaztean denak Mediasetera, eta orain dagoen plan betada, supongo Maria Patiño eta haueke bai. Eta orain, pues, Pablo Motos kagatu da, ikusi du Belen Estebanek, igual mugitu ez dakela audientzia, eta azken honetan dijoan. Ez Zerta? dakitza egon, Zer bueno, aurkeztea? ja pasate egon ga. Ez, sumaz hitz egitera. Ez dut zer aurkezten Bere da. programa berri hori, lo de... Ni que esto fuera... Ah, edo bera, hori. igual bai. Izan daiteke. Ai, ama, ba, esto oso ikusi Maria Patiño eta Balen Esteban la revuelta. Ai, bai, Ba, la mirada. Gua brutala. Kristona. Las jodidas. Ostras, zango barreak. Bai, bai. Buah. Hori Tas- ikustekoa, bai. Ah, bale. Ez, esan. Ah, bale, ez, hemen egon egin zinutela galdera bat, en plan, guri zergaitik kantzelako eskuen. Hori. Ah, bale, hori zan. Zergatik. Ez dakit. A ver, ez teko guleko lan entzule asko. Ez, baina Baina- oso famatuak ez datekotan. Bale. Imaginatu zera. Ba, hemen esaten bar dugu, esaten Ikusten. bogu pentseta gundana. Nik uste. Zuek esango zenuten pentsatzen duzuen dena. Politikoki posizionatu, Depende, Ez, usteot, depende. zertaz. dekoguleko neurona Alde onak. batetik, Bai. guztiz ez, porque orduan izan listo eta izan arreunatzen, no, izan posizionatzen zure faman non baita eta jazta, ez da iritsi behar duen lekura, baina ez da batetik bai iruditzen zait, zehala mikrofono potente bat gauza asko aldarrikatzeko. Ja. Pero en sí logikoa da. Osea, posizionatzen bai gauzetan, zerbait feminista, o bortxaketa baten aurrean, o bortxaketa masibo baten aurrean, eta hola. Osea, adibidez, Bai, osea, en atea sí... zenean Giselle pelikotena, Bai. hor ez ere esatea, zu izan da kriston jarraitzaileak izan aktore, izan kazetari izan ezakize, hor bai iruditzen zait, odela pasibotasun bat eta zu zure etxan lasai bai. auteko... Ja. Etikoki eta moralki, en plan, Ni nintzen Ondo. ondo sentituko, izitea. pero esati zutena, osea, puntu bat arte. Porque azten batzea, postura uzan bakarrik. Ja, ez geratu hobeto zen. neutral, eta ja. Bai, Hori, eski agontzan ez izugarrizko polemika. Ze Emiliari galdetu ziotenen abertzer iruditzen zitzaion Milei atera izana Argentinako zea bezala, atera zen bere manaierra, eta esan zion kazetariari, ez, hau gauza hauek ez ditu erantzungo Claro. Emiliak. Eta gero tala da Lali, iten kantaban Mileiri. Egia da. bai, Bai. Bai. Ostia, ez ikusi. Eta hori, eta orduan plan jendeak kritikatu zion zea Emiliari ez esategatik ez der. En plan, gizon Nitzako hori da kontra. nahiko logikoa. Osea, zeia posizionatzeo zue... Bai, Osea, jotzue leku baten, eta ja, zer, hortik Ja. ez dutxuek enduko. En plan, zer ba erregeak ez da bezaten ze ekipotakoa dan. Ja. Ba, porque trae consecuencias. Bai. bai.
Eski gauza bada hitzeitea bortxaketan baten aurrean, arrazakeria kasu baten aurrean, homofobia kasu baten aurrean, bale. Baina, justu zure herrialdeko presidentean aurrean nun zuk ez zuen ezer aldatuko presidente horren posizioa. Osa, zuk esan aldeko kontra baldin bazaude ez da joango presidente hori ez da egongo denbora gehiago. Ez, baina esaten badau, dauela Mileiren kontra, bere entzuleak dauzenak Mileiren alde, jazta hori entzungo. Horren da berantzatza Ba hori. Osa, ez iruditzen kasu hortan erantzun barko lukenik. Horregaitik. Osea, ondo inde. Bai. Nitzako. Baina Milei bezalako kasu estremo baten, ez zaizu iruditzen. Prozesionatu beharko zenik. Nik adibidez igual, mendikan eta sala ontatik eta nezerako inor. Baina bai gehiago posizionatu momentu enten pentsioen hauzioen gaian aurrean, o nun bait kontekstualizatu esan ez dut. Ez jun, taia pertsona horren aurkein. Ulertu ezaketen mila ezera pentsioen igoen aldeita eta hola, baino... Ja, izan daiteke. Ni nintzen atribituko. Baina presidentak eta hori inoz ez da hori sartzean, en plan, influencer espainolak eta inoz ez da hori esaten bezolango... Ez que nik uste, onura txararekariko izan. Horregaitik. Gerit nero ez beste gauze batzuk direla, en plan, igual, gehiago kantzeletako. Ez ezagit. Nik uste egon behar zalen, en plan, posizio hortan. Eta, en plan, kantzelazio bat alda izin adingabeko umeak atatea. Uste oso hori dala... Osa, ja dauela oso txartu ikusite umeak atatea, ez? Ama bezala zu. Hori. Niko jenuka ingo. Ez. Osa, diro irabaztea zure umean gaitik. Hori. Gainera nik uste duel mazteran influa handi bat jasoko dituzula zure egun horrekotasunean nahiko meztu en plan guarroak eta hola, osa, badakizu zer dagoen. Bai. Eta batean hastea 3 urteko ume bat ateratzen bilutxik. Emakumea, osa. Jode, eta ja, bai, bale, ume horri 2 urte ditu. Justo kontuatzen da zain den basatzen munduan ez dentatuko pantalla hortaz, baina horrek ez du esan nahi galtzeula eskubidea. Privatutasunareko eskubidea. Ba hori. Nik ez zeba kantzelatuko zieten. Zeba kantzelatuko zieten. Zakit. Nik uste iruei, porque igual gehiagi posizionatuko ginen momentu batean. Ez. Zaitu iruditzen gu jongo ginen atatzen algaziak Afrikako ume beltzei. Ja, ez. Zan... Ez da plana. Ondo edukaute gauzarako. Zan... Ez dakit. Bat hemen, beste debate bat atea dena dela kantzelazioen kultura eta adierazpen askatasunan artekoa. Ze iritzi da gazue? Oso esan nahi zut, batzu justifikatzute adierazpen askatasunan alde, osea, nik eskubida dakat nahetena esateko orduan jazta, baina gero bestatik esan dute, nik aliberan eskubida gazurik kritikatzeko eta hola. Ez ez dakit, argumentu hori asko ere biltzute Mario Bakerizo, Miguel Bosek eta hola. Kantzelatu zutenan kuarentenan Alaskak bere argumentuak arraztan libertad de expresión. Claro. Baina ez ezketu itzan. Hombre, nik uste daula limite bat, ez? Hombre. Basara influentzerra, dakizu influituko zure zure entzulengan, igual ez dut esaten dana. Ja. Hori da, no? La típica frase dela, oza, zure askatasuna bukatzen da bestian hasten denean. Hori. Zerbait da. Bai, total. Osa, nik uste ezin dozule esan dana. Ez. Pentsetasun dana. Ez dugun esaten bezala lagun artean. Osa, horrele kontrolatzen zea. Ez bazaude konfiantzan dian. Hori da. Ezin dozu esan, erosi txakor bat guala popetik. Osa, ez da bat pedetikoa. Bezi zebez, osa, moralki. Ja, pelaiok ez azka lagunak esateko, en plan, jazta. Ez, deko ez lagunek. Ez deko gizona. Andy McDougall. Dibortziatu intzien. Eta festa bat intzuten Zelotxa. Konta hori da oso fuertea. Zegan bikote bat, Andy McDougall. Zer da diseinatzailea zerbait? Sofa garritzen ditu. Enpresa badaka. Sofa garritzen ditunak. Bos, izena badaka diseinatzaileana. Bai. Eta... De espainola. Ez dut uste. Handi. Batea zauden, ez konduzien nosik, eta azkenan dibortziatu intzien. Eta dibortziaren arira intzuten festa bat. Eta zuk esango zu, bueno, pues ba, ospatu inberda, no? En plan, separatetara. Baina ez uste, porque intzuten festa,
Biek Biek batea, batera. ez bakoitza beratetik, biek batea, afari bat, unas pizzas, ospatzeko, Hori da, boda bat izango basa, baina... ta dena, ta dena. Hombre, Buf. Jai puntu batea ospatzeana. Txakurra seguro ere mozorroto gaintzutela, ez? Osea, igual oparituko zaurien en plan invitau eritxakur bat, edo. bagian, Ez? bakoitza, bai, Bera abaniko bat, txakur bat. Hori da. Paketetxoak, zabaldu eta, ui, Aurrekoan Hori da. nire esantzun ja, gestazio subrogatuakin, horren arire ere jasantzun beste komentario bat. bai. Pelaiok? Alfombra roja batean. Juntzitzen galdetzea, egia da. ¿y tú cuándo vas a tener niño, no sé qué? De Santiago. Bueno, todavía me faltan unos dinerinos. Bueno, hori. Si me queréis prestar algo, nire referentzia bainez, erosiko zula. ostras. Baina eske gai hortan asako kontzeratu dira, Jonas Brothersetako anaietako bat ere hola Bai. kantzeratu zuten, porque erosin zitun. Zein gehiago. Ez dakit. Honek, Andrak, Khloe Kardashian. ez. Hori ere? Haukin zauen bat berea, baina bigarrena ez da berea. Zeinena? Khloe Kardashiana. Bai, eta damutzen da. Gero ateraztuten kapitulo bat esan ez, eske sentitzen ez todo gaizki beste emakumearen gatik, no seke, Bai, emakumea pentsatu. Bai. Biarriz. sin más. Usilan zan, Espainiarra? bai, hil zala Georgina. ez, semea hartu zauzela bere espermatozoideak. Ana Obregón. Ana Obregón. Jesus, eskilloan Anita. jata. Bai, Hostia. bai. Hori oso fuerte. fuertea. Kasu bat ez dela inoiz ulertuko. Ez. Ume horrako ekokoitu, hainbeste arazo honditan. Hombre, Baina tiroak intapatuko ditu esatizun. Bai. Traumitas infantiles. joder, traumitas. Osa, ez ziko da, amona gabe, aita gabe, Bueno, amona ondino, bibitaiko leando, ahí sigue. Orain egiten du posado de invierno, ez? Ah? Lehen bai, egiten zuen posado de verano, eta uste torren posado de invierno. Mirala, la Mariak ere. Osa hori da, Bueno. bere semeak orde zozela bere espermatozoideak, eta hil zanean, sartu utzien emakume bateri, apinzaben ume bat, eta gero ama mantxako, no? Hori da, basikamente. Bai, Baina ez du bere biloba bezala hartzen, bere alaba bezala hartzen du. O biloba bezala. Ez, bai, ez? segun eguna, ez? Nik uste de. Gaur bai, gaur zara nire alabatxoa, baina, bueno. Ai, ama, ume hor gero kakao mental bat. Ez que horregatik, oso esan ez dut. Wow. Ez, boino, eziko da eta jaioko da, en plan, nani ikas edo, ez? Bai, Hori ere kantzelagarria tipoi. Hombre, zain Anita. Bai, Ja. Ana Obregón. eta gero, bueno, asko, Kristianok be bai, bere lehenengoak, Bai. dire. Lehenengoa? Euskal Herrian. Handi eta bikiek. Ah, bai. Hmm. Ah, Baina gero lan beste kasurik ez dut ezagutu den. Gestazion zurra. Bai. Euskal Herrian badago aurkezle bat. Nor? Santazu, bueno, Urranditanekoa. Xabier Maradariaga. Bai! hemendikan ditugu gure ataduziak eta bera sartzeko. Broma da. Broma da. Ez dakago aukera ikan. Broma da. Honek egin dau... Estatu batutara jantziren. Ostras! Ze triste. Baina deko emaztea? Gehia da. Aha, vale. Dakasen Vale, arra. vale, vale. Ah, qué fuerte. Eta egon zen olako hau aspaldi pasa zen? Ez, uste dakit? Nik uste, horrein Osea, egon txikiak zen- izango dirala. Rebueloa. Ez dut uste. Tapatu ditut. Zeneri Bai, tapatu gertuko zaurien. batek esan ziten. Norbaitik esan zuen, ointxertain ez batzen, baina norbaitik Euskal Herria irratien esan zuen. 2006. Euskal Herria behar du txismea Eta rosa. maseian. Bueno, ez tirain txiki. Zer behar da? Barkatu goiatz. Euskaraz Dos txismea. hijos. Dos? Ze adina? 2006. 2006 lehenengoa. Bueno, igual di bikiek. 8 urte orain. Bai, atara daue, ETBek badeko. Zer? Titularra da Padres por gestación subrogada. Bai. Buah. Recorrieron al método del vientre de otra mujer para posibilitar que su hijo se gestara. Madre mía, es que... Sonetan dago txarto, eh? Bai. Nik uste... Honek emango zuen beste kapitulo batako. Porque hola esaten nei pasa zaitu baina ez, baina hasieran erun ulertzen gai honek dakan reperkusioa. Baina nesez irakurri porque da oso fuerte. Honetara rekurritzea. Bai. Pentsatu Ez bialdiz. komentatu. Bai, pentsatu bialdez. Dena bezala,
Hori da, Hori be. asko egiten Zeo zer bada hemen Hemen mierda esatuta gero, pentsatu bi aldiz Hori. esaten dugu. Esaten dezuna. Mesedez. Osa, jakinde hemen dala ilegala. Bai. Soaz. Ta idiozu, hemen izango zan delito bat. Soaz, iten beste leku batera. A ber... Ez que jendeak ez dauzkargi asko, Ez, bape. Osa... Aurkezlea montatu zen loiun, eta esan zuen, ba, Ai, que me voy. a gastar. Ointxe erra zaudeko. Ez da hori piniko urrengo urtean egazkine Bilbo, Nova York. Bai, bai. Joatea. Hirugarren Asko bila. zerrexago. Venga. Beste baten bila. Bai, Bueno. Bueno, ez dugu, ja puntua maitzeko nik uste. bai. Ez dugu esan ematu mierda gara sartzen denbora guztian, Ez, baino ez. Bai. kantzelatua izateak ere baitu ondorio oso negatiboak. Ze askotan, kantzelazioak badaka argumentua, adiez, oen esan duguna gestazion sufrugadan atzian. Hor nik arraziak ikustitut pertsona horren aurkaiteko, bere akzioan aurkaiteko, baina beste kasu batzutan ez dago justifikatua. Eta hor, kasu hortan, derrepente iritzi publikoa zure aurka jartzeak eragin handia dakala, batez ere zure osasun mentalan, eta zure irudi publiko zela, izena dion bezala kantzelatu egiten zaituzte, aste betez edo jaetzea inor, ez du zetako bale egin dezuna, eta osasun mentalan bezala, kriston estresa suposatzen hori, kriston ansiedadea, eta altzea eroi zulo oso beltz batean. Bai. Kantzelazioa oso fuerte bat bada. Etorri eta beste bat. A ber. Zein. Udan Abril Kolsek esan zauela, Ai, en plan egia oso da. txarto dauela, ze aurten ez dauela bidaiatu inora. Bai. Eta gero dino, bueno, solo he ido a París, Dubai, Andorra. Milán, Andorra. Tontita, Eta gero esan zuten kanpaina bat zela. Bai, bai. hosti bet. Nik uste izan zela ikusita zer Hori. reperkusio zuen, kanpaino, ezakizetako kanpaina zen. Bidaian zeo zerreo. Pero, Why not box? Otra tapadera, Guaina box. Bai, Bai, raretes, bai, pixka bai. No sé. Ah, zuk indozu? Nik Vale, ez. Ez, Vale. ez. Vale. Ez hori izan da, apunte bat. Ba, hoxe. Ja, nahikoa ez. Bai. Ja, gaurgoz nahikoa, no? Bai, honeaino. Baina bakoitzak induzela nahi duna, Hori Hori beti. da. Hori beti. Bai. Zain du osasun mental hori beti. Errespetuarekin beti. Bai. Eta bi aldiz pentsatu, esan aurretik zerbait. Eta Hori da. gauztak erosi aurretik. Hori da, eman bueltatxo bat. Hori da. Eta hoxe, Txakurrak, espero umeak. dugu gustatu izana, interesatu izana, Bai. eta norbait gehiago kurutu bazaizu, jarri kajitan. Hori da, @konteixu_podcast. Eskerrik asko! Agur! Aio! Horren astera arte. Gaur, gurian, Jode, txori bat. oinen estiloa naska. Konteixu.